Argiaren podcastak. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule gure egunarrira, odola berotzen dizkiguten gaia, ba, aldanenean soseguz lantzen ditugun saiora, eta aurrekoen bide beretik etorkizun uste dugun, baina ba, orainetik ere badaukanari begira jarriko gara, izan ere ba, ez diogu ezer berririk diogunean klima aldaketak eragina jada baduela gurean, baina horiek ere ikusi ikusten dira nekazaritzan batez ere. Eta horregatik saio honetan laborarien ikuspegiari heldu nahi diogu, hain zuzen ere laboraria baitira, esan bezala klima aldaketa, bueno, ba, lehen lerroan bizi dutenak edo beren labore eta diru sarreretan eragin zuzena daukatenak. Baina zertan ari dira sumatzen aldaketa horiek, ze erabakiari dira horien aurrean hartzen, ba, hortaz guztiaz hitz egiteko, nonbaitetik hasi nahi, eta hasialdekora jo dugu. Bertako, ba, hegoaldeko, Nafarroa hegoaldeko kooperatiba, edo talde txikia da hasialdeko, eta bertako langilea, Lorea Lizarreta, hemen duguna, ongi etorri. Mila esker, eri. Aipatuko dugu ez zarela ekoizlea, baizik eta taldeko langileetako bat beraz. Bai, pixka bat bi ahotatik hitz egiteko deskatuko dizugula, zure ahotik batetik, eta, bueno, gure gatik zuen ekoizleen ahoa ere hartzen baduzu, ba, gure gandik ongi ongo da. Bai, daik, azkenean, ez, lan hori itea tokatzen zait, inbainatean ere, bueno, pues, euskara dela eta ere, ez, bai, azialdekok, errigoraren baita maduelak euskararekiko konpromezu bat, ba, eta lantzen dugun gai bat delako euskara, eta unitzotan, ez, berein bozera maile lanak egitea tokatzen zait. Bai, nekazaritza mota eta nekazaritza mota horretan berri xamarra da hasialdeko, nondik dator edo ze aldatu nahian sortutako kooperatiba da? Bueno, hasialdeko oraindik nahiko ibilbide laburra du, baino bai nire ustez, ez, testu inguru bezalaren biziko jakin beharko genukena den ze sektoretatik heldu den. Hau da, Nafarroako zerealen edo ez, labore estentsiboen nekazaritza intentsibo batetik tradizionalki funtzionatu duena ba, tokian tokiko bueno, kooperatibekin, kooperatiba batzuk non nekazariak berak ziren bazkide, baina hor uzten zituzten beregin ekoizten guztiak eta gero ba, hortik ba, horiek arduratzen ziren bai salmentaz, bai garbiketa guztiaz, eta ez, dena arras konzentratua dagoela kooperatiba hauetan. Bertzalde jakiteko ere, zerealen merkatua, merkatu globala dela, hau da, prezioak jartzen dira, ba, munduko lonjetan, boltsan kotizatzen du, eta azkenean hor, ba, ez, prezio justuen tirabira hortan, jokatzeko aukera mugatua dagoela. Horrek azkenean nekazariari ere bere, bueno, ba, askatasun eta autonomia hori arras mugatu uzten dio, eta bertzeak bertzere, ba, mundu global hontan zerealak dire importatu eta esportatzen diren lengai garrantzitsuenetako bat, ez? Hor adibidez, bueno, berzuk adibidez, zein jaten bat, ez? Hemen adibidez, denek jaten dugu ogia. Baina jaten dugun ogi horretako irina nongoa da? Idearik ere ez. Ba, posible da Kanadatik ekarria izatea, Egiptotik edo dena delakoa, ez? Orduan, zein zaila den eta pixka bat nahi horretatik ere sortzen da zialdeko, ez? Bilkokatzeko edo, ez? Urbiltzeko kontsumoa eta ekoizpena, batetik eta beltzetik giza kontsumorako labore estentsiboak egitea. Izan ere gaur egun, Nafarroan ekoizten den zereal eta kultibo estentsibo hauen, 1.60-1.65 tartean animalien elikadurarako da, pentsuetarako, bazketarako, eta bar. Orduan, pixka bat bi asmo hauek, ba, elikadura buru jabetza hori, eta, bueno, hori berlokalizatzeko hori dela, eta horiek izan ziren arrazoi batzuk, ba, ekoizlei beraiei autonomia handiagoa emateko, hobeki ordainduak izateko, hortik sortzen da zialdeko. Bada, beste kontua, eta nekazarietan sartuko gara pixka bat, esaten da, nekazaria zerura begira bizi dela ia, eta sarreran ere aipatu dugu, ez? Ba, klima aldaketak edo aldaketa meteorologikoak ze eragin daukaten laborarien gan, ba, bueno, balen lerrotik ikusten dutela, eta beraien eragiten diela zuzen-zuzenean,
hau azken urtei begiradatu bat emango bagenie edo, zuek edo azieldekoko laborariek ze sumatu dutela ikusi duzu, edo zertan antzeman da ezer? Bueno, azieldeko bezala bai, erran oraindik ibilbide labura duela, eta ez dugula alako bilakaerarik ez, ez gara alako laborategi bat hau kanpora begira egiteko, baina bai egia da azken urtetan izan direla ez, fenomeno klimatologiko batzuk uztan haunitz eragin dutenak, ez? Hasi, bueno, ba, ureztapen sistemekiko dependentziaz, hau da, azken urtetan lehortea, bueno, ez dakit lehortea deitu, edo, bueno, klima aldaketa bilakaera honekin, iaia, bez, dependente bihurtu gara ureztapen sistemak izatera arrate baterako, bueno, ba, lekalegen ekoizpenerako. Edo, bertzeak bertzea, ja, hor, ba, tafaiatik behiti, forrajeak, adiez, bihurtez jarraian ezin izan dira moztu, ba, ez zelako neguan zehar nahiko euri egin, eta ez zirelako askiazi, eta ez zegoen, ez zuen merezi edo ez zuen konpentsatzen hori, usta hori biltzeak. Hori lehorten aldetik, baina ez joan den, bueno, ba, joan den ustan bera, ahalar bai izan zen, neguan ez bai zuen prezipitatu, azia etzen ernatu, eta gero behin azia, jaman oi, hasi zenean formartzen, ekainean ikaragarrizko ekaitzak izan ziren, kaskabar egin zuen, horrek alde batetik, bueno, ba, gogor eragin zion, ba, usta asko galdu zelako, eta gero, ba, baita ere, horrek eragin zuen, ba, atera zen usta hori, onjo ugari izan zirela, aziak ilun zeudela, bueno, eta guzti honek gero ez, zaran bezala elikagaikatean ere eragina du, ba, okinentzako, ba, azaldu beharko diere kontsumitzaileei, zergatik aurten, irina iluntxeagoa den, ez den, edo berdina abeltzainekin, edo dena delako, ez, azkenan produktu hauek ez direla uniformeak, ez direla estandar batzuetan sartzen, zergatik, pues, bertze, ez, arrazoi guzti hauek gainean dara matzagulako ere. Hori zen beste kontu bat, ze batez ere animalientzako pazka egiten duzunean, ikusten denean beste sektore bati eragingo diola, baina eta Berlin lekale edo zekalekin ere, nahiz eta agian maila txikiagoan, kate baten hasiera bezala ikusi daitezkela, beraz hor baldin badago usta galtzea ondu xamarren bat, lehen aipatu didazu mikroskampo gutxi horera erdia edo ekoizia izan zela iazko urtean, horrek kate osoari ere eragin handia eragingo dio. Bai, doike, azkenean, bueno, ekoizpenak bai egia da jautsi direla azken urteetan, batez ere, bueno, izan dako bero, bueno, ez dakigu lehorteagatik izan den, edo beltze faktore batzuk ere izan diren, baina ez dira usta onak izan, hori ala da. Bueno, kontu hor, faktore asko nastu direla. Bueno, eta zer den ona eta zer den txarra ere batzutan, ez da bai datu daiteke. Baina bai egia da, eragina duela zuzenean gero ondoko baliokatean zan. Hortaz adibidez, guk, bueno, ba, apustu egiten dugu eta bultzatu nahi duguna da ere, ba, akordioak egitea, ez? Eta aurrez abeltzain hoiekin edo, esatea, bueno, ba, elduden urterako zuretzako jarriko dugu lur saila hau bazketarako, edo kinekin, bueno, ze jarriko ditugu barietate hauek okintzarako, eta beraiek asmentatik izatea, ez? Bai, konpromezu bat beraientzako izango dela hori, eta guk ere, ba, bederen ez, bai, segurtasuna bi aldeetatik, eh? Etzarela ustarik gabe geldituko, bueno, etzarela lehen gaiik gabe geldituko, ez? Eta guretzako, bueno, bai izango duzuela erosleren bat gutxiago edo gehiago izan. Orduan, bai, doik garrantzitsua da aldortatik ez, ekoizpenaren aldetik, baina bai da bertzaldetik ere, leheno aipatutako sektorea dela eta prezioan inguruan, ez? Badirudi urte kaskara denean prezioak ba, boltsa hauetan ikaragarri gotzen direla, ez? Eta eskaintza eskariaren arabera funtzionatzen dutela. Eta ez, ikusten duzunean, merkatu prezio batzuetan dagoela, ez, zuk ere, ba, zalantzain hartzen duzu guk ere prezioa jarri barko genituzke, ez, eta hortaz ere garrantzitsua da aurretik akordio bat balima duzu, bueno, ba, abeltzain talde batekin, okin talde batekin, edo bertze, bueno, baia urteetako harreman horiek, bueno, ziurtatzen dizute, bai, ekoizterari etzaiola bapatean prezioa golpean jeitxiko, ez da, erosleari ere bapatean etzaiola golpean ihoko ere, ez da, hola, bueno, banik uste poliki-poliki lan zenioen behar garela harreman hauek denen obe beharrez, eta ez, gure lurraldearen obe beharrez. Bai, eta beste kontu bat da, ureztatze sistemarena ere, zaipatu dugu, ba, bueno, lehorteak eta luzatzen diren doazen enean, ba, ureztatze sistemak ere gero eta ugariagoa dira Nafarroa hegoaldean, ustez gainera, ba, irudienean zekaleak, landare gogorra direla edo gure iruditegian behintzat, ba, ala eta ur premia gutxiko landaretza ditugu, baina horiek ere badute ur badute premia. Badute ere beren beharra, azkenean denok gara hemen izaki bizudunak eta denok behar dugu. Hori da, eta zuenean ari da ur premia hori handitzen ureztatze sistemak ere aipatu duzu gero eta gehiago direla,
Horrek zer lakar atzetik, nondik ur sistema horiek nondik dato, ze behar dituzte edo ze eskatzen die laborariei? Bueno, ni hortan ez nez berezik aditua, baina bai egia da, bai igual duela urte batzuk ez, udan bakarrik erabiltzen zirela ureztapen sistema hauek, eta gorrakuna errate baterako joan den neguan, neguan bertan edo udaberrian bertan ere ureztatu behar izan ziren, beste landariak ez ziren aziko ez. Eta horren ondorio dira, gero urtegiak zein maila basuetan egon ziren, ba uztailerako, aurretik ja ureztatu behar izan zen guzti horrengatik. Orduan bai, egara ikaragarrizko dependentzia sortzen, eta ja, ba, kuestionatzen, ea ereduaren hola aldatu balko genuken. Bueno, igual gero sakonduko dugu, baina errate baterako basi gara pentsatzen egin beltze baritate batzutara jo beharko dela, edo errate baterako, bueno, ba, oitu beharko godera, edo, bueno, dagoeneko realitatean gaude, ez dengo ditugula 5.000 kilo hektareako bildu. Hori realitate bat da. Bai, eta baude neurri gehiago erresilienteago izateko, edo zein hartu beharko lirateken, ba, ur premia izango da, agian hori ere neurtu beharko da, ez da premia bakarrik, baizik eta zenbateko baliabideak ditugun. Ikusi dituzue, ba, zehar lerro gehiago landu daitezkenak arlo honetan? Bai, bueno, gu ez gara bereziki ikerketa munduan ari, hortako badaude bertzeragile batzuk, eta iruditzen zaitera hori beraien lana dela, ez? Ikustea tokian-tokian ze barietate izan diren aldiren, bai, emano behar resilientzia hobea dirazten dutenak. Baina bai gure partetik ere izan dugu susmoa, ez? Eta interesa jo, pues, badirela, ba, erraterako itzineako barietate batzuk, agian, ba, lurtzorioan sustraiak sakonago betatzen dituztenak, eta ura hobekil, bueno, ba, xurgatzen aldutenak, eta, bueno, ala da adibidez, ba, Alkaldanean hasi dugun orain proiektu bat biolur elkartea eta biharko lurraren elkartea blekoekin, okintzarako gariak garai batean, ez, Euskal Herrian ereitzen ziren gari haiek berreskuratzeko, alde batetik, bueno, ba, ez, Revoluzio berdea, baino lehenagoko varietateak izanik glutena eta ez dutelako hain garatu eta ondorioz, bueno, ba osasunarendako hobeak izan daitezkelako, halako, ez? Jaso ditugu hainbat iturrietatik informazio horiek eta bertzetik ba iruditzen zaigulako bueno, datozen klima baldintzetara hobeki egokituko direla, ba erran bezala lurraldekoak direlako eta dagoeneko izan dutelako, bueno, ba hautapen edo selekzio natural bat. Orokorrean hitz egin duzu. Badago adibide konkreturen bat, edo zeri esan beharko diogun agur, zeri ongi etorri? Ez dakit, zabala da oraindik galdera hori, eta nik uste hori ikasi zioanen garela bidean, baino bai, bueno, ba, erran duten oitu beharko garela gutxiago ekoiztera, ez? Eta ekoizten dugun hori egitan, bueno, barran duguna elikatzeko izatea, kalitatezkoa izatea, lurrari eta min gutxien egingo diona izatea, eta agian ez, atzera begiratu beharko dugula ere, ba, bueno, ba, ateratzen dira motxo de arroniz barietate, jo, ba, igual arronizten hori hasi beharko gara ekoizten, edo, bueno, ba, pixko bat, orain arte ez, joan garena inbertze kilotara, inbertze, bueno, ba, okintzarako irureunetiko egitiko ez, protein, bueno, indarra eta bertze izatera, ba, gian pixko bat, espektatiba horiek ere neurtu beharko direla. Bueno, ba, gaurko batik ala izango da, eta zialdeko aipatu dugunez gero, sarrera pixka bat egiteko, ba, galdetu nahi zutea, zenbat ekoizle hartzen duten parte? Ba, orain momentuan, 14 izle dira, erran bezala ez, Nafarroa batez ere hegoaldeko eremu arras diferentetako ekoizleak, hasi ba, Lizarraldetik, Irun berriraino eta Tuterako bardeetaraino, ez azkenean. Baino, bai, Nafarroa ala egin zabala da, eta hileda batzutan lan egiteko ere, ez, mugatzen duela urruntasun eta aldi bereko hurbiltasun horrek, eta, bueno, ba, horrek berak ere egiten du hazialdeko den bezalakoa. Parte hartzen duten nekazare guztiak txikiak dira? Bueno, hor ere badago bere eztabaida, ez? Zer da txiki, zola... Hori zen horrengo galdera hori zen, eta txikia zer lehen. Bai, eta adibidez, haunitzetan ere definitzerakoan ez, eta zialdeko bertzelako kooperatiba batzuk guztalakoa bihurtu ez dadin ere, solastu izan da balore hauetaz, eta azkenan erabak izan txikitasunaz eta onditasunaz baino bertze balio batzu ez hitz egiteaz. Zer, bat ez ere sektore honetan, lur saiez hitz egiten ari zarenean, bizitzeko, ba, haunitzek 100 hektarea bederen behar dituzte, ez? Eta badaude 100 hektareatik goiti dituzten nekazariak, baina badaude, ba, 10-15 bat hektarea dituztenak ere, horren, egia da, ez duela Euskal Herriko bertze lurralde batzuetako, ez? Txiki edo haundi definizioekin batera garritasun haundirik.
Bai, ipadirudi dela batzuetan txikia dela gure bistak ematen duena, baino gertuago geratuko dena, eta bueno, kasu batzuetan ez duela zertan ala izan. Ez, azkenean da horrekin lan egiteko modua, ez? Gero duzun hori nola lan egiten duzun, edo dena bete eta trailerretan bidaltzen duzun, edo egiten dibertsifikatzen duzun, eta horrekin, ez? Ailegatzen zaren gizarte edo elikadurak ateko talde ezberdinetara, hasi, ez? Aurretatik aurrak elikatzeko, hasi aberetara, okinekin ogia egitea, eta azkenean guzti horrek ere egiten dizu, ez? Nekazaritza mota batean ere kokatzen zaitu eta definitzen duzu zure nekazaritza hori. Moduaz eta, bueno, pixkat burujabetza hortaz hizketan ari garela, askotan pentsatzen da edo beste eremu batzuetan gertatzen dena da, ikusi dela zenbat eta eredu txikiagoa, orduan eta eskuragarri dagoela, ba, erabakiak norberak hartzea. Ez dakit hauen kasuan ala gertatzen den, zekale, lekale eta alakoen kasuan ala gertatzen den, esan bezala, latifundio oso handiak direlako, eta hor, makinaria handia derrigorrezko izango da, orduan norbere kaxa funtzionatzea ere zailtasun izango da txikien artean, ez? Eskuz ez da egingo. Bai, daike, ez zara hasiko 50 tonela da, ez? Gari eskuz baetzen, ez? Ikaragarrizko inbertsioak dira, olako makina batek, ba, optika batek eta bertzelakoek, bueno, ba, dirutza balio dute, eta azkenean norberak ba, ezin du alakorik alakorik planteatu, ez? Zuk ekoizpena biltzen duzunetik hainbat fase pasatu behar ditu, ez? Lehenbizi garbitu egin behar duzu, lekalen kasuan gero izoztu ere egin behar da, ba, bertzelako xomorroak eta ez ateratzeko, ontziratze guztia, eta hori guztia bakarka egitea, ez? Volumen handioietan ezinezkoa da. Orain arte, ez? Kooperatiba hauek zituzten instalazio guzti horiek eta, bueno, batez ere ekologikoan etzen aukerarik, zuk ekologikoan nahi bali mazenun prozesu guzti hori aurrera eman, edo zuk egiten zenuen edo salduta zauden, eta azialdekok bai ematen du, ba, espazio honetan, bueno, ba, joku eremu bat eta zerbitzu bat, ba, taldean, bai, bertze enpresekin negoziatu alizateko, eta gure ekoizpen ekologikoak ere, ba, selekzionatu, izoztu eta ontziratzeko, eta gero taldean ere, ba, makinari hori pixkanaka lortu, eta auzolanetan momentuan soriko lari gara, ba, ontziratzen, saskiak egiten, eta lakoak. Hiru produktutan zentratzen da azialdeko, batetik lekaleak, bestetik zerealak, eta gero animalientzako bazkarea aipatu duzu. Zer da, hori edira Nafarroan ongien etortzen diren laboreak? Bueno, ez dakit, laborea baino gehiago azkenean beharra dituzu errotazioak, ez, planteatu, bueno, bertzeak bertze luraren, ez, aberasgarritasun hori mantentzeko eta ez, bueno, fertilitate hori hor izateko, eta hor bai saiatzen gara, ba, alde batetik aipatu duguna leno, giza kontsumorako ekoiztea, hortaz, ba, gian batzuetan, ba, aziendaren dako, ba, beharrean, ba, saiatuko gara dilistak edo txitsirioak ekoizten, bere mugen barnean, bertzeak bertze saiatuko gara, ba, pentsutarako izango den gari bat beharrean, ba, kalitatezkoa den gari bateko izatea gero okininei balio alizateko. Eta hortaz, sailkatzen ditugu hiru talde horietan, batez ere gero, ze helburu edo ze bide hartuko duten, ez? Giza kontsumokoak, kasu honetan lekaleak, okinentzako diren zerealak, espelta, zekalea eta alakoak, eta bertzetik aziendaren dako bazkak eta aleak, ez? Izan ere, ba, ale ez gain, ba, pentsutarako ale ez gain, forraje ekoizpena edo bazkak ere izaten dira. Honek funtzio alas garrantzitsua du nekazarien dako bera ere, azkenean lurra, bueno, ba, pixka bat garbitzeko, eta ez, bueno, ba, erein gabe utzi beharrean, ba, hori ere probetxu ateratzeko, eta kasu honetan, ba, gure ez, lurraldeko bertze ustia tegi batzuekin ere, ba, konpetsatzeko. Lehen aipatu duzu zeo zer eta gogora etorri zait, lehen ere Aitor Aranbururekin elkartu ginenean, arek eragile bezala kokatzen zituen pixka bat nekazariak edo abeltzainak kasu hartan, hemen ere azialdeko negin da horren aldeko autu bat, ez? Ekoizpen eredua ez ezik, bueno, ba, ekoaldeko parte hartzen duzu, errigoran ere badago partetxo bat, bueno, badagola komunitate eredu baten aldeko apustu bat eta bizi eredu baten aldeko apustu bat ere, ez? Bai, hori argia da, eta nik uste ere akatsetatik ikasten dugula, ez? Eta nekazari guzti hauek aitzinetik izan dira bertze kooperatiba batzuetako kide. Eta ze pasten denez, ardura guztia uzten denean, ez? Pertsona, kargu edo talde baten gainean, eta gainerako bazkideak, ez? Gobernantza eredu horietatik kanpo gelditzen direnean. Horren, haunitz lantzen den gaia da gobernantzarena,
bai bat denek, ez, ba asamblea bidezko funtzionamentua, lantalde ezberdinak, erabakiak ba beraiek hartzeaz eta beraien arabera izatea, nik uste, bai nire iritzia da, baino talde txikia izateak ere laguntzen duela hontan, ez? Zenbatetan handiago gero eta konplexuago bihurtzen dela, baina bai sinergia horiek agerikoak dira, et bai talde barnean eta bai kanpora begira ere, ez? Ba beraiek antolatzea, beraiek izatea hitza eta azkenean ekoizleena den eragile bat izatea. Bestalde, elkarte batzuk ere etorri dira gurera, zuek azialdekotik Nafarroa hegoaldetik kanporako eragileekin eta baduzu harremanik. Bai. Nik uste Euskal Herrian zinezko dela harremanik ez izatea, azkenean denak saretzuta gaude. Azialdeko bertzeak bertze, ba Nafarroako, bueno, bai elikadura Nafarroako nekazaritza kontseilu ekologikoa eta Intia Teknologia Institutuaren proiektu batetik sortu zen, ekoalde sortu zen bezalaxe, momentzuntan ere ez, ba, partekatzen ditugu bai ekoalderekin, apinarekin eta bertze elkarte batzuekin harremanak, eta gero ba, erregorako ba, ekoizleak gara azkenean, komunitate eder baten parte izanik, aipatu bezala bai biolur, ble eta bertzelako ez, ba, bionekazaritza, naturara ba, eta azkenean bertze antzeko elkartekin harreman zuzena dugu. Eta nik uste aberasgarria dela denentzako, eh? Denok elkarren gandik ikasteko, denok partekatzen ditugu antzeko arazoak. Batez ere, azpimarratuko nuki gobernantzaren gaia, antolatzeko, ez? Badiru dugu, bueno, horreik hasi gara sortzen, eta pixkat eskemak hautsi bari izan direla orain arte funtzionatzeko modutik ona, eta, bueno, ba, badagoela sare indartxu bat, ere, eta itxiaropintxua. Horrek lagunduko du, noski, bueno, ba, labore berriak edo ahaztuta utzitako labore horiek ekartzerako orduan, erresilientziaren izenean, kasu honetan, ba, probatzeko eta bueno, baldintza desberdinetan garatu ahal izateko? Bai, ez probatzeko bakarrik, ez? Bueno, ba, jaso izan ditugu gonbidapenak eta zergatik ez duzue, bueno, guk orain arte entzun dugu, trigo sarazeno, ez? Ereiten, edo, bueno, ba, euskara zer bazuen, ez? Gari beltxa. Edo, ez, arte txikia eta alakoak, bueno, ba, kostatzen da, eta poiki ari gara, baina egia da, ba, dela interesa ere, zer iruditzen zaigu, bueno, ba, Nafarroan aukera dugula lurra dago. Bueno, ba, dago gogo bat lanerako, ez, ba, gara nekazari talde bat, eta apustua honen aldekoa dela. Bai, iruditzen zaigu, horrekin aurretik dituen frogak aziaren multiplikazioa, atera ez den gai bat, naino aski interesgarria dena, azkenean nekazari hauek, bueno, ekoizteko daude, ezin gara hasi bi metro karratutan, bueno, ba, 10 urte beharko ditugu azi hori multiplikatzeko eta egitan hori okintzara eramateko, hori iruditzen zaigu lan hori atzetik egin beharra dagoela, eta nekazari egia beste lan bat dutela ere, bueno, hori aztu gabe, baina gure lehentasuna bertze bat dela, eta orduan, ba, bueno, bai, ba, lurraldeko bertze eragileek ere egiten duten lan hori egiten gero ekoizpenerako eta laborantzarako baliagarria izan da du. Ekoizpen multiplikazio hori zeinen ardura izango litzake edo zein ikusten duzu? Beste eragile batzuk sortu beharra ikusten duzu edo? Bueno, sortu beharra da daudenen pixka bat orientazio aldaketa ere, ez? Daudene, bueno, ba, badira, ez? Instituto Teknologikoak eta lurraldeagoetan alako ekoiz, bueno, ba, egiten dituztenak, ez? Experimentazio eta ikerketa pila baten barrietaten inguruan, laborantza, bueno, lurra lantzeko moduen inguruan, eta badituztela baliabideak eta badituzte, bueno, ba, azkenean formatutako, ez? Teknikariak eta bertzere lan hauetarako, eta hori eraman nahi dugula praktikara, ez? Eta badugula gogo hori, baina behar dugula azken bultzada beraiena ba, bueno, ba, azia lortzeko, ba, ez zingarela gu hasi txikitik dena, ba, beharko genituzkela ez dakizen bat urte, ba, 10 hektarea ere iteko. Eta ja eginda dagoen lan horri zuko atera galtzaiola. Ongi, aipatu duzu beste kontu bat ere, galdetu dizu denean probak egiten alxiotu zareten, proba baino gehiago esan didazu. Eraman duzu praktikara, okintzarekin lotura zuzena dauka, zuen sektoreak bintzat, eta bueno, lekalekin beste bide batzuk. Baina, eraman dituzu egin dituzuen saiakera eta landaketa horiek praktikara, ze harrera izan dute? Bueno, badago nekazari bat bereziki, ja, okin batekin urteak dara maztana, eta nek bereziki motxo de arlo nizdelako baritate honekin, baino ez, behar izan ditu 5 urte hektarea bat landatu alizateko, eta joan den urtean kaskarabarrak dena mantzion, orduan orain berretik hasi berraz. Bueno, hori, parentesi txiki bat, baino bai, orain aipatutako biolurtable elkartekin obea, ba,
lurraldeko ogi ekologikoa denontzako hobea da proiektuaren baitan, hasiko garela, eskatu ditugu elikagaien ez, azien, bueno, germoplasma bankutik hainbat azi barietate olako, bueno, ematen dizute esku aur baten adina gramo batzuk, bai hautatu ditugu hainbat, eta hasiko gara multiplikatzen, pixka bat gero hoiekin, biolurreko kinekin batean ogiak egiten, eta ikusten eazen izan daitezken interesgarriak, bai interesgarrienak okintzarako batez ere. Eta, bueno, da pixka bat klima... Asi, Horein dik ez digula, sabera ibilbidea, ramezare bi urte izan dira hasteko, eta orain bai, bueno, badela asmoa, ez, barietate hauekin lanketa bat egiteko, baina orain dik bidea, orain, hori abenduan ere indako horren usta orain dik ez da jaso. Bueno, ikusiko dugu, eta, bueno, bost urte baino gutxixiago balin badira, postuko gira, gara, batzuk baino gehiago, baina... Baina bueno, horrek ere denbora beharko du, mintzat, ez, aurrera begira. Bai, dudari gabe. Eta kasu horretan, hola, ideia oroko horrago bat edo eskatze aldera, zenbatereño uste duzu tematu beharko genukela baritatekin? Legia, orain arte ondo funtzionatu dutenekin, edo funtzionatu dezaketenekin, zenbatereño utxi behar dizkigu gugitugunei, kanpotik ekarriak ere, bueno, azkenean labore asko, guretzat ditugun labore asko kanpokoak direlako jatorriz, hor, ez dakit, identitatea ere sartzen den, baina horre zenbateraino itxi behar zaio labore mota bati, edo nola ikusten duzu? Aber, nire durikot gara ere itxiak egon behar, ez? Azkenean, bueno, badira ere ona ongi zaraten dire matzuk, adiaz gure inari gara, hemen agari baritate batzuekin ez direnak hemengoak eta bertzen, baina, bueno, harrera ona dutenak. Eta azkenean, azuzetzea ipatu behar. Ez pixkate usteagatik, labore mota batzuk lantzen ditugulako eta barietate batzuk lantzen direlako egun, berriak etorri daitezkelako, baina bueno, agian ez gara ari behar litzakeen baldintzetan, edo baldintzatzuetara oitu gara ez direnak errealak denbora luzean eusteko eta klima aldaketari berresiliente izateko, ez dakit horren aurrean ze jarrera hartu beharko genuken guk, Beronek? Bai, agerikoa da, ez? Azkenen hori aldatu zian behar garela, bueno, eta beltzak beltzea ipatuko nuke okinak beti diotena, azi batek emanen digu ogiaren kalitateren 130 bakarrik, hau da, aziaren barietateaz gain beltza imat faktore daude, horietako bat da klima, ez? Orduan bai, aldakorra den zerbait dela, eta etoitu balko garela aldaketetara. Gu bai saiatzen gara, azia taldean berean, ez, mantentzen, hau da, urtengo uztaren zati bat utziko dugu azitarako selekzionatu, eta gero, ez, taldeko bertze laborariek ere azia bak kanpotik erosi behar izateko, lonjako prezioetan ez erosi behar izateko taudena, baino, bueno, ez dingarela ere beti baritate horietara itxi, eta hau irekia dela, eta nik uste hemen abresgarritasun guztiak, ez, eta biodibertsitatearen aniztasunak ere onurak dituela. Ba, baia, bioniztasun hori garatzek joateko aukera daukagun, eta kaskabarrak, eta euritek, eta lehortek, balik eta gutxien eragiten dieten, batez ere, ba, laborarien baldintzen gatik. Eskerrik asko Lorea Lizarreta, gurean izateagatik. Ongi iruditzen bazaizu, hemen txautziko dugu. Primera, mil esker Eli, mil esker saio dara izan da, eta horrengo batean gehiago. Horrengo batean gehiago, utzi dituzu, ari pila utzi dituzu, eta horiek lantzeko gogoz geratu gara, beraz, bueno, entzule. Ba, beste batean izan beharko du, ongi izan, eta gaurkoa onaino.